Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora. Ekainaren 19 dugu gaurkoa asteartea eta 3 elkarrizketa izango ditugu gaur. Alde batetik kazetari bat etorriko da, kazetari gastronomiko bat, Josema Azpeitia. Gipuzkoatik etortzen da bere abizenak esaten duen moduan, baina ez Azpeitiatik. Eta gainera Nafarroari buruz hitz egitera etorriko da. Liburu bat atera egin du, beste bi kideekin batera, Richard Tolosa eta Txusma Perez, menditzalea Txusma Perez, Richard Tolosa argazkilaria eta Josema esan bezala kazetaria. Hiruen artean Rutas y Restaurantes con Encanto de Navarra edo Nafarroako jatetxe eta paisai sarmangarriak izenburua duen liburua atera egin dute, gastronomia eta paisaiari buruz hitz egiteko. Gero xehetasun guztiak emango dizkigu Josemak. Ondoren kolaboratzaile bat izango dugu eta gainera aspaldi ikusten ez dugun bat, Maria Castejon. Ze nolako kurtsoa izan duen horri buruz hitz egingo digu Mariak, baita ze beste proiektuak dituen buruan eta beti bezala feminismoari buruz arituko gara Mariarekin. Hori bigarren elkarrizketan. Hirugarrenean, aste honetan, ekainaren 21-etik 24 bitarte, Iruñeko Gazteluen Parantzan, Nafarroako artisau azoka ospatu egingo da, eta partaidetako batekin egongo gara, Xabier Iturriozekin. Xabierrek zapatari lantegia du eta izenak dioen moduan, zapatak egiten dituzte. Ez da berak etorriko da, baina ere Carmelo del Río 3 dira langileak, gero berak kontatuko digu. Orain hasiera emango diogu gaurko saioari eta egunero egiten dugun moduan efemerideekin egingo dugu. Gaurko bi efemerideak Estatu Batuetan gertatu ziren. Lehendabizikoa 1856 urtean New Jerseyko estatuan. Historiako lehendabiziko beisbol partidua jokatu zen eta. Ia 100 urte geroago, 1954 urtean, Norma Jane Baker, Marilyn Monroe izenarekin ezagunagoa, ezkondu egin zen lehendabiziko aldiz. Goazen ekainaren 19ko titularrekin. Uztailaren 9an astelenarekin Sanferminetako txistularien alardea egingo da natura, eguzki eta uraren omenez. Urteroko egutegia markatzen dituzten elementuak. Aurretik ekainaren 21an ostegunarekin, 100 txistulari gazte baino gehiago bilduko dira Udaletxe plazan alarde txikiaren beste edizio bat egiteko. Alkatea 2018 urteko txupinazoa jaurtitzeko 4 hautagaietako ordezkariekin bildu egin da. Hauen artean bat aukeratzeko herri bozketa ostegunean aste honetan amaituko da. Rastrojo, Motxila 21 musika taldea, artearen adiskideak bere mendeurrenean eta Krisalis Nafarroa dira aurtengo lehiakideak. Ostiralean aste honetan erabakiaren berri emanen da. 2017 urtean ibilgailu elektrikoek 182 gora egin zuten Nafarroan. Publizitate kanpaina batek ibilgailu hauek erosteko ingurumen eta ekonomia bizkarriak sendotu egin ditu. Nafarroako gobernuak haur eta nerabeen partaidetzarako proiektu pilotua abiarazi egin du. 6 udalerrik parte hartuko dute UNICEFen lankidetza antolatutako esperientzia honetan.
Jaietan eta ekitaldi publikoetan plastikozko hondakinak kudeatzeko udal ordenantza bat prestatzen ari du Iruñeko udalak. Operaren egun europarrarekin bat eginez, Gaiarreko Operaren Lagunen Elkarteko abeslariek opera eta zarzuela emanaldia eskainiko dute Iruñeko udaletxeko balkoietatik, larunbat honetan, aste honetan, eguerdiko ordu batetan. Abios proiektuaren bitartez, GPS-a jarri zaie Okil Gibel Navarraren 9 ale berriri, haien ohiturak ezagutzearren. Okilaren 89 Nafarroako pagadietan bizi da. Gaurko egunkarietako azalak birpasatzeko unea, Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian hau irakurri daiteke, Pedro Sánchezek legislatura osoa agortzea du xede. Azaleko argazkian Javier Iriberri kirolaria ikusi daiteke Kansas estatu batuetan. Race Across America lasterketan, hain zuzen ere, izenburu hau darama irudiak. 689 kilometroko zuzena. Ea zer daukagun Diario de Noticias egunkarian. Lerroburu hau nabarmentzen da. Gerra irekita PP alderdiaren eta Rajoyren postua ordezkatzeko. Feijoren dimisioa eta gero. Azaleko argazkian Sanferminei hasiera emateko hautagaiak ageri dira lauen arteko txupinazoa izenburupean. Euskal Erkidegora edo Euskal Herri mailan gara egunkarian hau daukagu. Lerroburu nagusian, Sánchezek euskal presoekiko ikuspegi ezberdin bat adierazten du. Azaleko argazkiak anbulantzia bat erakusten du, etorkin eta langileekin bere barnean. Eskuinean titular hau jarri dute. Almeriatik eramandako 46 migrante Donostian zain. Euskal komunikabideen txanda, goazen berria egunkarira. Goian lehendabiziko argazkian, lehen garan egunkarian aipatu dugun bezala argazkian ere hori jasotzen zuten eta Almeriatik etorritako 46 migrante Donostian zain erakusten du hemen ere berria egunkariko irudiak, geltoki batean norarik ezean izenburupean. Beherago, bigarren irudian, Anari musika taldea ikusi daiteke, Anari guztiak ospatzeko izenburuarekin. Ostegunean jasoko baitu adarra sariak talde honek. Eskuinean alboan, ez dugu ezagutzen estatu izateari uko egin dion estaturik. Alderantziz, aldiro estatu berriak sortzen dira. Larraitz Ugarteren hitzak dira, EH Bilduko estatugintza idazkaria. Horren azpian, abendutik aurrera doan izango da Armiñongo bidesaria AP bat bidean. Oraindik berago, Kolonbiako bake ituna egokitzeko asmotan da Duke presidente berria. Eskuinean, Belgikak eta Ingalaterrak beren lanak ondu dituzte lehen partidetan. Bukatzeko bizigiro atalean, jarraitzeko indarra hartuta izenburua duen edukia ipini dute. Bukatzeko, komunikabide iruindar batera joko dugu Euskal Herria Erratiko webgunera. Goian ezkerrean, gizon eta emakumeen arteko soldata arrakala gainditzeko proposamenak egin dituzte elak eta labek. Eskuinean alboan, metropoli forala eraso herritik zuzenean, izenburua duen edukia jarri dute. Beherago ezkerrean, Etxabakoizko udalaz gaindiko proiektua aldatzeko proposatu du gobernuak. Beherago eskuinean, leuzemiaren kontrako lasterketa gaur izanen da Burlatan. Eta bukatzeko, ezkerrera bueltatuz, Sanferminetan talde bortxaketan parte hartu zutenak askatuko dituzten aztertuko du gaur auzitegiak. Berri hori atzokoa zen, ekainaren 18koa. Gaurko eta aste honetako agenda ezagutzera pasako gara orain. Uztailaren 5 arte, gaurtik atzotiko esan da hasita El Corte Ingleseko kultur aretoan aurrek eginiko Sanferminetako kartelak ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan, erabileran hitzetako gelan Kaldereria kalean hitzaldi bat gazteleraz intersekzionalidad y aktivismo LGTBI izenburuarekin. Sarrera librea da.
Gaur arratsaldeko 8:30 Gaiarre antzokian La Familia Adams musikalaz disfrutatzeko aukera izango da. Sarreraren prezioa ezberdina da lekuaren arabera, beraz, hoberena Gaiarre antzokiaren webgunera jo edota han bertan galdetu. Bihar arratsaldeko 5:00 Mendillorriko Zibiboxean Jakeando Frutas izenburua duen tailerra eskainiko da. Inskripzioak egiteko epea gaur itxiko da. Bihar arratsaldeko 6:00 eta 7:00 bertsolarismoaren inguruko programa antolatu du Nafarroako Museoak ondare inmateriala zikloaren barne. Hitzaldi bat eskainiko da eta ondoren bertso saio bat. Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7:00 Geltoki Espazio Kulturalean mahai inguru bat, Soberanía Alimentaria y Desarrollo Rural izenburuarekin. Sarrera librea da. Bukatzeko bihar arratsaldeko 7:30 Erraldoien txokoan LGTBI bertso saioa, doakoa. Zerua lainotsu orokorrean arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar-ekialdeko haize ahula ibiliko da tarteka bizi xamar. Temperatura gutxi edo nahiko igoko da. Asteazkenean goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zeruan laino gutxikin edo oskarbi egongo da. Arratsaldean bero lainoak sortuko dira eta balitekean hemenka zaparrada trumoitzuren bat botatzea. Hego osagaiko haize ahula ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketerik ez, temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen igoko dira. Egin dezagun aurrera Iruña herriko albisteak edo berriak ikusiz. Lehenengo Berriozar herria. Ekainaren 22 arte ostiralarekin aste honetan udal ikastaroetan apuntatzeko aukera izango da. Konkretuki kultur arlotakoetan. Inskribatzeko 948-012-012 telefonora deitu daiteke edota udalaren webgunera jo. Udalarekin jarraituz irailaren 7 arte, auzo bulegoa goizeko 8:30 ordu bata terdiak arte, egonen da zabalik. Musika eskolako 2018-2019 ikasturteko diru laguntzak eskatu ahalko dira ekainaren 28 arte. Eskabideak Berriozarko udaletxeko auzo bulegora eraman behar dira. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Jaiei dagokienez, 2018 urteko festetako kartel lehiaketaren emaitza erabaki du epaimahaiak. Aurtengo irabazlea Iñaki Fernandez Iturmendi izan da, Mayordomos y Konpainia izeneko lanarekin. Herriko lehen saria ordea Eusebio Medinaren neska kartelak edo obrak eskuratu egin du. Burlatara pasako gara orain. Burlatako udalak pasaden larunbatean Iruñean Altsasuko kasua salatzeko eta gazteei ere eta hauen familiei elkartasuna adierazteko babesa adierazi zion manifestazioari. Nola egin zuen? Hiritarrek bertan parte hartzeko deia bat eginez. Bestalde, ekainaren 23an, aste honetan larunbatarekin Burlatako aniztasunaren jaia ospatuko da. Euskal Herria 11 kolorerekin elkarlanean kultura anitzeko kalejira egingo da. Eta ondoren DJak musika jarriko dute, joli jaialdi batekin ekitaldiari amaiera emanez.
Besta horretatik jai nagusiei buruz hitz egitera pasako gara. Ekainaren 29 arte txupinazoan nork botako duen proposatzeko epea irekita egongo da eta udaletxea edota kultur etxearen bitartez aurkeztu daitezke proposamen horiek. Ez hori bakarrik, ekainaren 29an ere abuztuko jaietako kartela bozkatzeko aukere izango da. Irudiak udalaren webgunean ikusi daitezke eta hautaketa plataforma horren bidez ere webgunearen bidez gauzatu daiteke. Burlatarekin bukatzeko, herriak transgenikorik gabeko zonalde bezala izendatu da. Udalak parke eta lorategietan glisolfatoa herbizida bezalako produktuak erabiltzeari utziko dio. Gainera, ekoizpen ekologikoa bultzatuko du eta bertako produktuen alde egingo du ere. Goazen orain Orkoien herriarekin, eta Orkoien hau daukagu. Udalaren euskara zerbitzuak euskarazko udalekuetan parte hartzea diruz lagunduko du. Beka hauek edo diru laguntza hauek eskatzeko epea irailaren 27an itxiko da. Honetaz gain, euskaraz antolatzen diren udalekuen bilduma osatu eginda eta udalaren webgunean aurkitu daiteke zerrenda. Udalaren webgunean zintzilikatu den dokumentu batetan araudia betetzen ez dituzten herri baratzak identifikatu egin direla eta itxi egingo dituztela zabisatu egin du instituzioak edo udalak. Maiatzaren 30etik hasita 20 eguneko epea eman zaie etxolak dismuntatzeko eta erreklamazioak egin ahal izateko. Iruñarekin amaituko ditugu gaurko Iruñerriko berri hauek. Pasa den astean udaltzaingoak 5 pertsona atxilotu zituen trafikoa eta oinezkoen segurtasunaren kontrako jokabideengatik. Honez gain, beste 16 pertsona salatu egin ziren alkohol eta drogetan positibo emateagatik. Naiz eta kontsumitutako kopurua delitu mailara ez ailegatu. Ostiralean, aste honetan ekainaren 22an Pamplona Emprende programan edo ekimenean izena emateko epea itxiko da. Proiektu honek 20 pertsona ekonomia sozialaren aldeko antolatutako edo hauen ideiak martxan jartzen lagundu egingo du. Izen emate epeekin jarraituz gainera, larunbatean Zabalguneko Zibiboxean eskainiko den autodefentsa eta ahalduntze lantegian edo tailerran apuntatzeko aukera dagoia da. Inskripzioa 010 telefonoan burutu daiteke edota webikoitza pamplona.es helbidean. Udalak establezimendu emblematikoak eta 100 urteko saltokiak babesteko eta sustatzeko plan bat prestatu egin du. Instituzioak hirian 100 inguru daudela kalkulatu egin du. Udala gainera nazioarteko erabakiak bete arte behintzat Israel herrialdeari blokeo militarra inposatzeko kanpaina bati gehitu egin da. Elektrizista behar dira mutiloa bean, elektrizitate goi mailako titulazioa eskatzen da. Kurrikulunak bidali manelsa@manelsa.com helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen errelebo kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali lanpolsa@jasoikastora.net helbidera. Obretako arduraduna behar da Iruñan, arkitektura ikasketak eskatzen dira, enpresaren aldeko kontratu egingo zaio. Kurrikulunak bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera.
Eraikuntzarako behoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, ekainaren 30 arteko kontratu eginen zaio, interesatuak kurrikulunak igorri, almaceneskiroz@gmail.com helbidera. Zahar etxeko 2 erizain behar dira Iruñan, erizaintza gradua eskatzen da oporrak ordezkatzeko kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali, trabaja con nosotros @soleraasistencial.es helbidera. Bi teknologi saltzaile laguntzaile behar dira Iruñan, telekomunikazio eta informatikako goi maila eskatzen da. Kurrikuluna bidali, rrhh.lamorea@es.fnac.com helbidera. Bingoko saltzailea behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, sagrario.anguiano@asaudicom.com helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, sagrario.anguiano@asaudicom.com helbidera. Banatzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, mariapeiro@magamar.amabi.com helbidera. Fisiologia irakaslea behar da Iruñan, biokimikan espezializatu izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali info@birfirplus.es helbidera. 4 sorosle behar dira zizur nagusian, sorosle titulazioa eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@aqualur.es helbidera. Joku gelako arduraduna behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali satimas@hotmail.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteben.